Ze orduko zuone gazte denporatan eta umetzuk eta izen arren bere lutuz jantzitze eta bere joten ziren, ez da? Hombre. Ze orduan denpora luzen izeten zan bat alan bat indanean. Aik edo ama urte bi. Nebia edo aiztia urte bete. Amo madotxitxe zei hile bete. Lehen guzuek iru hile bete. Hombre. Bueno, total, bata nadala, da bestia da nadala, gure ma beran edaderik onena baltzitxan txike beti. Egun betena gorrote egizu ben, gala, lunarrak azen berrek zateu ben. Da, neu bako hartan ez, azul elektriko, izen zan, eta lunar zurik ez, handitzuk ez, eukioen jake bat. Eta ahi jantzi, eta kolorezko galtzardik ez, mesareko jantzi zen dian, nora zoaz? Nora zoaz? Txoriak leka modan da oso nela. Nora zoaz gure etxek? Eta, Pedro, mesara? Baina lutu barik. Eta, nire zez? Nire zez? Hola, nes. Hola, nire zez, ezta? Nire zez. Haiku itxede.